arte, zorionak Euskal Herritar hoberena, Euskaldun honena, Gipuzkoa klasiko honetan, dagoen maila ikusita, ez da lorpen bakala zuria. Hori da, azkenen Euskal Herrin ere badakegu maila eta hori demostrauta gelditu da. Oso disputauta egon da kategoria hau edo, eta nik lortu eramatea, baina beste dozeinek altzon eraman. Goi mailako lasterketa izan da, zemuz junda gaurkoa ikusi zaitugu, remontada handia egin da. Bai, gaurko lasterketa nik uste inoiz aztu ez deten lasterketa izango dela. Zulatu aukidet, gero baita, hasiera baten kaida batek harrapa du eta kate atera zait, gero zulatu bat eukidet, baina lortuet grupo baten sartzea eta iritsi geha pelotoira, gero 20 kilometro faltan edo, eta azkenengo portuna tope egun naiz eta lortuet sari hau. Gari, Euskaldunak zein urrun zaudete munduk mailako hauenekiko? Urrun, azkenen profesionalizazio maila beste puntu batera emate dute kanpotarrek. Gu gutxinaka ematen ditugu, eta nik uste a largo plazo lortuko egula behaien maila iristea. Zorionak, Gari. Ni esker.